Pasai Antxoko 33 urteko neska bat, diseinatzailea eta gaur egun ezkontza soinekoak egiten ditut neurrira eta beste hainbat gauzen artean eta hainbat proiektu artistikoetan ere nabil sartuta. Emeretzi urte nauzkala ezkonduzan ere izpazarrena eta jantziak neurrira ingainitun eta orduan ni garai hortan paisajismoa ikasten nahi nintzen. Hemen inguruan zeuden ikasketa artistikoen artean bazalako pixka desberdinena eta nolabait gehien motibatu ninduna, ez? Baina nire ezkonduzan hori jantziak neurrira inda ikusi nunean lanean emakumea esan nik hau egin nahi dut. Eta orduan utzi nituen ikasketa horiek, lanean jarri nintzen moda ikasketa ikasturtea hasi arte eta moda ikastea jo nintzen Bartzelonara. Eta orduan nila jo nintzen helburu bezala hona itzuli eta nire tailer propioa montatzeana. Orduan zuzenean 23 urtekin bueltatu nintzen. Hiru aizpen artean txikiena naiz eta bakarrik nengoen ja etxean. Orduan aman etxean montatu nuen lehenengo tailerra eta ja hortik aurrera saltoak ematen gaur arte. Printzipalki aukera ematen didalako nolabait diseinuan joko handiago edukitzea. Ze gaur egun moda oso industrializatuta dago, hori denok dakigu. Eta erritmo aldetik, kompetentzia aldetik eta kristona da eta gainera gaur egun jokoan dauden enpresen aurka jutea ezinezkoa da. Porque azkenean beraiek jartzen dituzte modan munduko legeak eta horren aurka ezin dezugun. Handiegiak direlako. Orduan azkenean goi joskintza eta bereziki igual ezkontzen esparruak ematen zidan nolabait diseinu aldetik kalitatezko jantziak egiteko aukera. Eta kalitate esaten detenean bai diseinu aldetik eta bai ehungintza aldetik. Azkenean isolatzen dutela norberaren pertsonalitatea. Niretzako nire lanaren helburua da nolabait nirekin soinekoa egingo duen horren izakera transmititu eta sentiaraziko diona bera dela. Bera ispiluan behiratzea eta esatea ze guapa nahon eta era berean soinekoa daukala hazteko aukera izatea ere bai, ez? Ez izatea zerbait pendiente egotea eragingo diona edo eroso sentitzea, izakera transmititzea eta rollito puntu hori ere hartzea, ez? Sari hori egia esan nire esparrutik guztiz kanpo dago. Orduan egia da nolabait nire marka pertsonalari bai bere errespaldoa ematen diola eta nire bezeroi begira ere bai gaur egun egia esan da egia da Max sariak ez dakitela ere ze punturaino jendeak badakien ze sari desde Goya edo Oscar edo askoz ere ezagunagoa dira Maxak baino. Bai, oraintxe bertan, abes batentzako diseinu, jantzi diseinuan ari naiz, gero orain beste proiektutxo bat daukago eskutartean eta espero dugu laizter atera izatea. Eta da pixkat gaur egun bizi dugun egoeraren ondorio konsideratuko nuen proiektuetako bat, ez? Azken finean gaur egun ezkontzak, oraintxe bertan dauden egoeran daude eta egiten ari gara aldeguna. Egia da, aguantatzen ari garela nolabait ere, ezkontzen mundua urtebeteko epearekin aurre ikusten delako, orduan nire guztia harrapatu ninduenean, urte osoa nolabait hartuta neukan, orduan eragin hori gehiago izan da agenda trastokatzea beste edozein ondorio baino.